Bueno, hemen berriro kantua adibidez, bai konturatu nintzen aurkezpen kontzertuan oso dantzagarria dela eta jendea berara altxa zen, dantzatzen eta gainera ni nabaritzen duen ezakitzuek han goitik, baino ikusleen artean jendeak dantzarako joera hori eta besteko ere, dantza eta bestu. Neri holakotan kiston poza sortzen zait barrenean, ze ikusten duzu kantua funtzionatzen dula eta esango nuke Iker Laurobak ere nabaritzula hori, ez? Goiti zeula, hori iruditu zitzaidan. Ezakit halako kantuak badiran zuretzako etorkizunara begira halako hildo bat, diskon dantzagarri bat egiteko oinarria? Bai, guztiz, gainera horretara ginenean eszenatokitik, eske egia da nire abesti asko bai direla lasaiak, ez nik gustatzen zaizkidalako entzutea eta baita abestea ere, igual abesteko niretzako gozagarria direlak. Baina hemen berriro intentzio horrekin jaio zen, ez ba? Zerbait pandemiatik gentozen eta zerbait hola jendearentzako dantzagarria izatea nahi nuen eta hor geldituko zena. Eta eszenatoki gainean aurkezpenean nengonean eta ikusi nunean jende altxatu egin zela eta bazekiela abestia kantatzen zegoela. Nik ez nuen asko entzuten goitika, baina banekin jendea abesten ari zela eta gaina aulkitik altxa zela. Eta horrek bai eman dit pixka bat hausnartzeko bide bat ireki dit. Eta ingelesez abestu dituzun bi horiek ere, aurrera ateratzen zaizkizu, kantuak egiterakoan ere hitzak ateratzen zaizkizut, ondoren letra osatzen hasten zara? Bai, gehien bat bai. Melodia egiterakoan badaude batzuk euskeraz ateratzen zaizkianak, baina beste batzuk ingelesez eta ingelesezko asko euskeratu egin ditut ere bai. Eske nik nire egunerokotasunan entzut dituten abestiak ingelesez dira. Eta orduan, olako nahigabe estiloan abesti bat egiterako garaian, nahigabe sonoridadea ja inglesezko ateratzen zait. Igual ez dut hitzik esaten, baina bai esan dezaket. Spanglishia, ez? Bai, hor olako hitz asmatu batzuk inglesez ateratzen zaizkit. Bueno, inglesezko fonetikarekin. Bai, hori da. Eta askotan lehen gehiago abesti horiek inglesez izaten bukatzen zuten, eta gaur egun saiatzen naiz euskerara apostu gehiago egiten. Beste esaldi bat oso gogoko dudana da, aipatzen duzuna, bide xumeak zeharkatuz bakea bilatuko dugu. Eta badauka lotura lehen esan dizudan horrekin, ez? Halako esaldi handi horien artean, ez gure barrura begira, baino azkenean bide errezenetik ere topa daiteke gure barne bakea. Bai, hori da, pixka bat askotan saiatzen gerala dena alo grande egiten, ez? Edo epiko, edo oberen, eta gaur egun konpetentzia ere baita. Ezkenan, ide xumea, baina zuretzako ona baldin bada, jarraitu zazu hortikan ez du zertan beti epikoa handia izan behar, igual xumeak ere oso handia da.